Lana bultzatu eta memoria eta historiaren inguruko egitasmo guztiak bideratzeko. Espainiako Kongresuko gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordeak begi onez ikusi du ikusentzunezkoen lege proiektua. PSOEren, Unidas Podemosen, EAJren eta RZren babesa jaso du, eta PPek, Voxek eta Junts per Kataluniak aurka bozkatu dute. Euskal Herria Bildu eta Ciudadanos berriz abstenitu egin dira. Hurrengo urratsa Espainiako Kongresuaren osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzea izango da ondo bidean datorren astean. Adostutakoaren arabera, plataforma digitalek diru sarreren 0,52 hizkuntza koofizialetan egindako lanetarako erabili beharko dituzte besteak beste. Arratsalde on guztioi, legea aurrera ateraz gero streaming plataforma handiek euren diru sarreren parte bat Europan egindako ikusentzunezkoetarako erabili beharko dute lehen aldiz, eta estatuko telebista kateen pare jarriko dira. Zehazki, estatuan lortutako diru sarreren 5% Europako ikusentzunezko lanak sustatzeko erabili beharko dituzte, eta 100 horren barruan gutxienez 170 izango dira estatuko hizkuntzetan eginiko lanentzat. Beste urrats bat gehiago egin behar da ordea euskarak, katalanak eta galegoak zenbateko presentzia izango duten zehazteko. Gaizlatuta berriz eusko legebiltzarreko 3 alderdi nagusiek Eusko Jaurlaritzari eskatu diote hezkuntzan software librerako bidea egiteko. Euskal Herria Bilduren ekimenez erdibideko zuzenketa bat sinatu du Euskal Herria Bilduk berak, baita EAJak eta PSek ere. Horren bidez Eusko Jaurlaritzari eskatu diote proba pilotu bat egiteko eskoletan software askeko plataforma bat garatzeko. Software aske aukeratzea teknologia jakin bat aukeratzea baino gehiago da. Filosofia kontua da. Software askeak aske egiten gaitu. Ezagutza partekatzen du. Komunitatea eraikitzen da. Nos parece que es un tema muy importante para la educación y que además lo va a ser mucho más en el futuro, porque se trata, en resumen, de avanzar en la transformación digital y en la inclusión. Arautzearen eta zuzen arautzearen ideia, askatasuna eta aurrera bideak gizarte bezala eta norbanako askatasuna ez daitezen kolokan. Frantziako Hezkuntza Ministerioaren borondate falta juridikoki konpondu nahi du Seaskak. Ipar Euskal Herriko Ikastolen Federazioak pauko administrazio auzitegira jo du azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Zehazki, Frantziako Hezkuntza Ministerioak salatu du. Ministerioa salatu du 2019ko uztailean euskararen erakunde publikoak eta 3 izenpetu zuten hitzarmena ez betetzea leporatuta ikasleek basoko ahozko handiaren parte bat euskaraz egiten ahalko dutela idatzita dago bertan, baina uko egiten dioten neurria aplikatzeari. Azterketei buruz, azken urteetan izan diren gibilapenei buruz, hainbat eta hainbat mobilizazio egin ditugu, hainbat elkarrezketa egin ditugu, eta orai erabaki dugu bide berri bat hautatzea, ez ginuna oraindik baliatua da auzitegi administratiboarena. Ekonomiarekin lotuta berriz abendutik gasolinaren prezioak izan duen gorakadak ez du etenik. Frantziako eta Espainiako gobernuek urte hasieran hartutako neurriek erabiltzaileei arnasa pixka bat eman zieten arren, berriro hartu du gorako joera eta martxotik hona batez beste 10 zentimo garestitu da Euskal Herrian, 1,8 eurotik 1,9 eurora. Hain zuzen ere abendutik hona 53 zentimo garestitu da, gasolina mota hori litroko igoera maiatzean handitu da. Betean, maiatzaren 13tik 5 zentimo igo da, eta atzo Euskal Herrian 95 gasolina saltzen duten 529 gasolindegietatik 193 2 euro baino garestiago zegoen jada litroa. Kopuru horiekin esan liteke Espainiako gobernuak apirilean ezarri zuen 20 zentimoko hobariaren erdia petrolio konpainiek irentsi dutela jada. Bada inflazioak eta Ukrainako gerrak Europako batasuneko ekonomiei eman dien kolpeak beste urtebete atzeratuko du gastu publikoa kontrolatzen hasteko agindua. Financial Timesek aurreratu eta beste hedabide batzuek Bruselako iturrietatik baieztatu dutenez, Europako batzordeak proposatuko du egonkortasun ituna ez betetzeko klausula 2023an ere ezartzea, eta hortaz gerrikoa gutxienez 2024 arte ez estutu behar izatea.
egonkortasun itunak dio Europar Batasuneko estatukidek gehienez beren BPG-aren 3% defizit publikoa izan behar dutela eta 70% zor publikoa, eta baldintza horiek betetzen ez dituztenek isunak izango dituztela, nahiz eta ez diren inoiz ezarri, eta defizit publikoaren kasuan batzordaren gainbegiratze zorrotza izan behar dutela. Ostera, NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeko idazkari nagusientzat ez da ezoiko aliantzako 30 kideek iritzi ezberdinak edukitzea Suedia eta Finlandia erakundean sartzeko lehen urratsean Turkiak jarritako oztopari aipamena egin ezain zuzen Stoltenberg Ankararekin, Helsinkirekin eta Estocolmekin harremanetan. Jarri da Suediak eta Finlandiak aliantzara atxikitzeko eskaria igorri zuten eren egun eta aliantzako 30ek aho batez onartu behar zuten eskaera atxikimendu prozesua abian jartzeko, baina ez ziren ados jarri Turkia eskariak onartzaren aurka azaldu baitzen. Erdogan Turkiako presidenteak PKK Kurdistango langileen alderdiko kideak babesta egosten die Helsinkiri eta batez ere Estocolmi. Atzo ere, bi estatuen kontrako jarrera irmoa duela baieztatu zuen Txio Bidezalere Turkiako atzerri ministroak atzo Ameriketako Estatu Batuetako estatu idazkariari esan zion Ankara prest dagoela gainerako aliatuekin auziaz eztabaidatzeko. Eta lerroburuekin bukatzeko gurera bueltan, kulturan, sostako bitzen hasi eta bukatuko da Euskadiko Orkestraren 2022-2023ko denboraldia, iraiaren 23tik heldu den urteko ekaineran, 50 kontzertu emango ditu abonu denboraldian eta bira bat ere egingo du Polonian Robert Treviño zuzendari titular izango da aurrerantzean ere. Bi urte hauek ez dira errezak izan. Pandemia oraindik ez da amaitu, ez dakigu nola izango diren datozen hilabeteak, baina esperantza daukagu gu bizi garen inguru honetan, Europan, beste modu batera bizitzeko modua izango dugula, naiz eta mundua oraindik pandemian izan. Esperantza bat baino gehiago da, baina hala ere, kontuz ibili beharko dugu, ezta? Inork ez dakik eta zer izango da. Bi urte hauetako ahalegin honetan oso importantea izan da, aurrekoetan bezala Robert Treviño maisuarekin izan dugun harremana. 40 urteko aldi hau, nolabait ere, ospatzera goaz beraz, hemendik aurrera. Ostialeko lerroburuak horrela heldu diezaigun eguneko argazkiari Espainiako Kongresuko gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordeak begi onez ikusi du ikusentzunezkoen lege proiektua. PSOEren, Unidas Podemosen, EAJren eta RZren babesa jaso du eta PPek, Voxek eta Junts per Kataluniak aurka bozkatu dute. Euskal Herria Bildu eta Ciudadanos berriz abstenitu egin dira. Hurrengo urratsa Espainiako Kongresuaren osoko bilkuran eztabaidatu eta onartza izango da ondo bidean datorren astean. Terminado el debate de las enmiendas, ahora vamos a votar el informe de la ponencia. ¿Votos a favor? Votos a favor son 19. ¿Votos en contra? En contra, 14. ¿Abstenciones? 2. Pues el informe de la ponencia se aprueba con 19 votos a favor, 14 en contra y 2 abstenciones. Les tengo que comunicar que a los efectos de mantenimiento de las enmiendas en relación con el pleno que tendremos la próxima semana, el plazo es hasta las 14 horas del próximo lunes. ¿De acuerdo? Muchas gracias a todos. Aste hona agerraldia egin dute Euskaren eta ikusentzunezkoen arloan lan egiten duten hainbat elkarte eta gizarte eragileek ikusentzunezkoen legeak jaso beharreko ardatz nagusiak proposatzeko, bada gaur izan ere estatuko berezko hizkuntzen aldeko eragileek adierazpen bateratua sinatu dute lege proiektuan txertatu diren hizkuntza guztien berdintasuna bermatzeko ekarpenak eskasak eta testimonialak direla kritikatuz eta alderdi politikoak interpelatuz. Azkenik maiatzaren 26an Kongresuko osoko bilkuran izango direla ere iragarri duten eta goizeko 10:30etan kontzentrazioa egingo dute bertan atarian Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia eta Ales Aginagalde pantaiak euskarazteko bozeramailea aurren ez urren. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak
nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Bada euskara izpida aipatu dugu lerraguretan ere Frantziako Hezkuntza Ministerioaren borondate falta juridikoki konpondu nahi du Seaskak. Azterketei buruz, azken urteetan izan diren gibelapenei buruz, hainbat eta hainbat mobilizazio egin ditugu, hainbat elkarrizketa egin ditugu, eta orai erabaki dugu bide berri bat hautatzea, ez ginen oraindik baliatua da auzitegi administratiboarena. Basoko ahozko handiari buruz badugu hitzarmen bat izenpetua Hezkunde Nazionalekin, eta badugu estatuaren engaiamendua gure ikasle guztiek ahozko handiaren parte bat euskaraz egitanko dutela. Aldiz, azken bilera horietan, errektoreak randigu hori ukatzen zuela, eta errefusatuko zuela gure egun ikasletaik 80 utziz eskubide hori bakarrik euskara beriztasun gisa hautatu duten ikasleai. Beraz, gutiengo tipi batentzat. Badugu hitzarmen bat, izenpetua, badugu estatuaren engaiamendua, ez dutena bete nahi, horregatik auzitegira goaz, epaile bati erranarazteat Hezkuntza Nazionala behartua dela aplikatzea hori, eta gure haur guziek, gure terminaleko ikasle guziek eskubidea dutela ahozko handi hori euskaraz pasatzen. Guretako dokumentua biziki argi da. Ez da interpretazio konturik izaten al, eta espero dugu epaileak arrazoineman dikura hortan. Ordea Gazte Euskaltzaleen sareko kideek indarrak batu dituzte euskaraz bizitzeko eskubidearen alde eta horren emaitza da apirilaren 5 Donostian aurkeztu zuten euskara aurrera egitasmoa hilabete pasatxoko dinamikan zehar, eragile eta pertsona ezagun anitzek bat egin dute euskararen defentsan gazteek abiaturiko iniziatibarekin. Indar horiek guztiak larunbatean islatu nahi dituzte Gipuzkoako hiriburuan egingo den manifestazioan. Arratsaldeko 5 abiatuko da Antiguako tuneretik. Datorren maiatzaren 21 larunbatean arratsaldeko 5 Donostiako Antiguako tuneletik! Sentitu, pentsatu, euskeraz bizi nahi dugulako! Hori da, oztopo guztien gainetik euskara aurrera! Maiatzaren 21 Unentutera ere egongo da euskararen aldeko manifestazioan. Larunbat honetan denok Donostira, euskara aurrera! Eta maiatzaren 21 hemendik bertatik Antiguoko tuneletik abiatuko den manifestazioan parte hartzera dei egiteko. Bada beraz, herri gogo eta energia nahikorik euskarak behar duen herri bultzada berria martxan jartzeko. Euskeraz bizi nahi eta ezin duen belaunaldia garelako, baina batez ere euskeraz biziko den belaunaldia garelako. Euskarak aurrera egingo badu, bada herri bultzada bat behar duelako, bada belaunaldi berri bat atxikitzen dalako borroka horretara, baina behar ditu hizkuntza politika berriak eta behar ditu baldintza material batzuk aurrera egiteko. Molde ezberdinetan, izan iparraldean ala hegoaldean, euskaraz mintzatzea, euskaraz bizitzea, galarazia zaigu. Gazteok ezinbesteko indarragira euskarak aurrera egin dezan. Horretarako, euskarazko hezkuntza osoa eta ofizialtasuna behar ditugu besteen artean. Euskaldunok izan dugu eta badugu horrelako egoera zailei aurre egiteko sena. Miraria delako euskara gaur daino bizirik iritsi izana, haizea beti kontra izan duenean. Baina gaur, Euskal Herria berreuskalduntzeko eta euskara normalizatzeko bidean, mehatxu berriak eta beraz erronka berriak ditugu esku artean. Azken hilabeteetan Ipar Euskal Herrian horrenbeste gazti hiltzea eragin duen gripari aurre egiteko Frantziako gobernua bi txerto posible esperimentatzen ari da bien bitartean, gazteen kanpoko hazkuntza babesteko kolektibo bat sortu dute eta adierazi dute zentzugabea dela etxalde txikietan industria handietan betearazten diren neurri berberak betearaztea. Azken hilabeteetan hautsak arrotu ditu hegazti gripeak, batez ere Ipar Euskal Herrian. Milaka eta milaka ate hil dituzte gripeaz kutsatuta kanpoko hazkuntzari neurri zorrotzat jartzarekin batera.
Frantziar estatuan orotara aurten 16 milioi hegazti baino gehiago hil dituzte, horietatik 11 milioi mendebaldeko eremu geografikoan, eta orain Frantzia arazoari aurre egiteko bi txerto posible esperimentatzen ari da. Iragan astetik landetako eta gers departamenduetako etxalde bana bi laborategitako txertoak ari dira probatzen. Testa egiten ari zaizkien ahateak ez dira merkaturatuko. Oraingo 10 dira froga hauek egingo dituzten lekuak. Lehen da bizi injekzio bat jartzen zaie ahate kumei eta bigarren bat 3-4 astetan. 3 hilabeteren ostean ahateak Osasun Segurtasun Agentzia Nazionalera eramango dituzte, segurtaturiko laborategi batean birusari konfrontatzeko. Esperimentazioak 6 hilabete iraungo du. Dena dela emaitzak eztabaidaezinak izanik ere 2023 eta 2024 arte ezingo da txertoaren merkaturatzea baimendu. Gogora ekarri behar da kanpoko hazkuntzaren defentsan bereziki LB sindikatuak ezarri zaizkien neurrien kontrako borroka eramaten duela. Testuinguru horretan otsailean Bidaxuneko biduzeko hazkuntzan hegazti analiziak egitea oztopatzea lortu zuen. Geroago martxoan Ilarreko itxalde batean ahate osasuntsuen prebentziozko hilketa saihestu zuten 100 lagunek. Mobilizazio jendetsuak ere egin ditu Donapaleun. Ildo horretan hegaztien kanpoko hazkuntza babesteko kolektiboa sortu dute Ipar Euskal Herrian. Irisarriko kontsumitzaile talde batek abiatu du proiektua hegazti griparen eraginez hegaztiak barnean izatera derrigortu dutenez geroztik. Frantziako gobernuaren kudeaketa salatu dute eta adierazi zentzugabea dela etxalde txikietan industria handietan betearazten diren neurri berberak betearaztea. Ordea zirt edo zart egiteko garaia iritsi zaie Arabako Errioxako upategiei 10 hilabeteren ondoren eta aurkako txosten batez lagundurik, Europako batzordera bidali du Espainiako Nekazaritza Ministerioak Arabako Errioxako abrako upategi txikiek sustatu duten zigilu berriaren proiektua. Ez duen beste aukerarik Madril saiatu da izen berria oztopatzen modu guztietara, Errioxetik jasotako presio handien ostean, baina haren ardura zen eskaera Bruselara igortzea. Eusko Jaurlaritzak Gaztelagun programan parte hartzeko baldintzak margotu ditu, besteak beste, gehienezko diru sarrerak handitu dituztenez, gazte gehiagok izango dute laguntza eskuratzeko aukera eta denbora gehiagoan jaso ahal izango dute. Hala ere, programa horrek badu koska laguntza jasotzeko adibidez, hiriburuetan alokairuak 775 euro balio behar baitu gehienez, orokorrean baina askoz garestiagoak dira. Egoera horrela, Hamaika Telebista kalera atera da, gaztei etxebizitzaren aferaz galdetzera. Alokairuen prezio garestiak, emantzipatzeko zailtasunak eta etxebizitzak erosteko ezintasunak horiek dira besteak beste gazteek dituzten arazoak etxebizitza alorrean. Jaurlaritzak laguntza bat eskaintzen die gazteei alokairu horiek ordaintzeko. Hala ere, nola ikusten dute gazteek laguntza hori? Nola bizi dute gazteek etxebizitzaren afera? Horregatik, Hamaika Telebista kalera atera da gazteen ahotsa jaso nahian. Bueno, argi dago, gaztetasunaren prekarietate hori ja bihurtu dela estrukturala eta bizi baldintzen okertze bat bizi dugula eta bueno, gu gaztiontzako oso gatza da, etxe bizitza batera sarbidea lortzi ez badan, gure gurasoan edo aurrego belaunaldiak lortutako guzti hori ez badekozu koltzoi moduan, alkilarrak oso altu dauz, oso imposibleak, denbora osoan, bizilagunekin egon bierre zara eta bestela erosteko aukera oso eskasak dira. Oraindik ikaslea naiz, beraz ez dut etxe bizitzarik. Nire aita eta amarekin bizi naiz orain. Nahiko zaila, lokairuak nahiko garestiak dira,
gaur egun, beraz dirutza asko behar da hori lortzeko. Beraz, alokailu bat, igual beste lagun batzuekin edo, baina bakarrik oso zaila da. Bai, nire ustez, entzun dut, noizbait, eta ondo iruditzen zait, azkenean hor laguntza bat izatea, edo, azkenean hori da garestiak direlako pisuak. Laguntza hori hiriburuetan bizi bazara, ia ezin duzu jaso, beraz, ideia ona da, baina ezin da erabili oraindik. Seguru nago, gazte batuntzako oso baliagarriak direla eta laguntzen da biela, baina oro har partxe batzuk dire, ez? Azken finean etxe bizitza eskubide unibertsal bat izen biharko leiken moduen, horrelako neurriak izen biharko leukiez bebai, gituraskoak eta strukturalaz eta sarbidea bermatuta egon beharko leke mundu osoaren zat, ez? Eta horrelako laguntzak hori ez dabe bermatzen inondik inora, kapitalaren logika horrek gailentzen da belako, onino espekulazioa eta presioen igoera gure soldata erreala eta erosmen almen erreala berantza doien momentuen. Bestelakoan Beatriz Artolazabal Justizia Sailburuak goiz honetan aurkeztu du 10 unitatea Martuteneko espetxean, espetxetako funtzionarioek lan egoera kaotikoa eta espetxetako arduradunen arteko dimisioen urjauzia salatu eta biharamunean Artolazabalek deialdia egin die Euskal Autonomia Erkidegoko espetxetako 3 zuzendariei eta Justizia Saileko bere talde osoari, sindikatuen eta langileen salaketak alde batera utzita eta data zehaztu gabe, lanpoltsa abian jarriko dela iragartzeko, hain zuzen 3 zentroetako langile faltari aurre egiteko 60 bitarteko kontratatzeko asmoa du Jaurlaritza. Gainera Beatriz Artolazabal Sailburuak Gipuzkoako zentroko zuzendari Marian Morenori sail osoaren babesa eskaini nahi izan dio, haren izena espetxeetako langileen ustezko dimisio zerrenda batean agertu ondoren. Nire atsekabea adierazi nahi dizut. Informazio ez oso zorrotz batek sortutako polemika sartuta zaudelako, kolektibo batzuen interes partikularrak bultzatua. Baina bakoitzak bere hitzen ardura har dezala. Denborak berak jarriko duela norbere lekuan. 3 urte daramatza Euskal Gehiengo Sindikalak hilabetero protestak egiten espetxe politikan aldaketak aldarrikatzeko, hala ere denbora tarte horretan Cris Alvarez Labeko kideak salatu duenez, aurrerapen gutxi izan dira eta horregatik mobilizazioekin jarraituko dutela berretsi dute. Eskatzen dugu preso gaixoen kaleratzea, eskatzen dugu presoen hurbilketa ahalik eta azkarrena izatearena, eta graduen sailkapenak ere bai. Badaramagu hori esandakoa, 3 urte konzentrazio hauek egiten plaza honetan, 10 sindikatu gara, gehiengo sindikal zabala, hemen gaude horrelako aldarrikapenak egiten, aurrerapen gitxi ikusi ditugu azken 3 urte hauetan, orduan, pentsatzen dugu dinamika honekin jarraitu behar dugula zoritzarrez. Bestaletik, Parisko Dei Auzitegiak atzo aztertu zuen Jakes Esnalek baldintzapeko askatasuna lortzeko aurkeztutako bigarren eskaera. Martxoan Kasazio Auzitegiak euskal presoari arrazoia eman zion, baina atzo epaileak aholku batzuetaren iritzia eskatzea proposatu zuen eta fiskalak bat egin zuen proposamenarekin. Erabakia beraz ekainaren 9 igorriko dute. 32 urte kartzelan daramatzan preso lapurtarraren abokatuak defendaturiko askatasun eskarari erantzun beharrean, auzia luzatzera jokatzeko nahikeria atzeman zuen abokatuak. Oroitu behar da Parisko Dei Auzitegiak lapurtarraren defentsak eginiko bigarren eskaera hori ontzat eman zuela 2020ko maiatzaren 12an plazaratu zuen ebazpenaren bidez. Ordea, Pariseko Dei Auzitegiak ere Izaskun Lexaka preso nafarra baldintzapeko askatasunean uzteko deliberioa hartu du, neurria maiatzaren 23an astelehenarekin gauzatuko delarik. Goiz honetan gainera Galder Barbadok salatu du Guardia Zibilak kolaborazio eskaerak egin dizkiola hain zuzen azken aste eta hilabeteotan jazarpena jasan duela ohartarazi du Amurrioko gazteak eta sorturen arabera profil ezberdinetako beste 4 lagunek gutxienez ere jasan dute jazarpena, hala publikoki salatzeko deia egin diete. Pasaden hilabetean kotxean gindoa zela 4 lagun gelditu gintuen Guardia Zibilak errepideko kontrol batean. Ordu eta erdi baino gehiago eman genuen kontrolean, mendira begira, eskua kanpoan, sakabanatuta eta euripean. Kontrolean egon eta ordu erdira, kamuflatutako bikotxe agertu ziren, eta ia denek zuten aurpegia estalirik.
Beraietako batek hitz egiten zuen soilik, eta Harley ezizenarekin aurkeztu zitzaigun. Banan-banan, pista baten sarrerara eraman gintuen galdeketa egiteko. Eta bertan izan zen lehen kolaborazio eskaintza egin zidan unea. Nire egoera zein zen basekiela, ni ezagutzen ninduela, eta basekiela zein izan den nire papera gazte mugimenduan. Nik gauza kontatzen banizkion, epaiketarekin lagundu halko zidala esan zidan, eta Bilbon kafe bat hartzera gonbidatu ninduen. Ezezkoa eman nionean esan zidan lasai egoteko, basekiela non bizi nintzen eta non topatu al ninduen. Eta uneko kontuekin bukatzeko kulturarlora jauzi egin da, maiatzaren 19-tik 22 bitartean mota askotariko kale ikuskizunak izango dira Leioako umore azokan, 90 bat ekitaldi antolatu dituzte asteburako tartean, Santi konpainaren Akabo antzezlana eta Ertza konpainaren Oten podiz dantza ikuskizuna. Honesekin bukatuko dugu gainera albistegia, beraz gozazazue umore azoka. Maiatzaren 19-tik 22 bitartean mota askotariko kale ikuskizunak izango dira Leioako umore azokan. Azokak bere ohiko formatua berreskuratu eta kaleko artista honenen aukeraketa eskainiko du. Bueno, pasan urteko formatuagaz konpareta, bai, bueltatu gara betiko formatura, ezta, eta, bueno, inoiz baino gogo gehiago gaz, ezta. 80 bat ekitaldi badauz, 40 konpainia etorriko dira, eta, bueno, euretariko asko Euskal Herrikoak, egia erdia, beraz, pospozik, eta, bueno, nik uste dute oso umore azoka berezi izango dela, eta gainera maila altukoa. Dugu gai gogor bat edo gordin bat eta soziala dana era komikoan edo tragikomikoan. Gaia tragikoa da eta gu pixka bat komediara eramaten dugu. Suizidioaren inguruan hitz egin da, psikiatra batzukin hitz egin da eta espezialista batzukin. Hor hitz egin da geroiak erabaki gendun gai sozial bati lotuta joan bertzala suizidioa. Azaldu ziguten nola krisi ekonomikotan da holakotan asko igotzen dela suizidioen inguruko datak eta hola, eta guk nahi genuen hortik ari horretatik tiratu, ez? Gaia sozialari eta langile bati lotuta dagoen gai bati jorratu gendun, eta orduan iruditu zitzaigun hori garabi bat erabiltzea eta langile baten azkenengo eguna. Beste batzuen artean, Santi konpainia euskalduna izan da Akabo antzezlana aurkezten eta Ertza konpainia Oten podiz dantza ikuskizunarekin. Joan ginen Ertzako beste pieza batekin Maputora, Mozambikera. Eta taberna txiki batetan, txabola batean ikusi nun kartel bat, oso esanguratsua irutu zitzaidana, ez? Eta jartzen zuen, zuek erlojuak dituzue, guk denbora daukagu. Hartu nun esaldi hori abiapuntu bezala, eta pensatu nun interesante izan zitekela hitz egitea bi denbora nola bizi dugun bi kultura ezberdinez. Piezan asko lan egin dugu horrekin, ez? Denbora bizitzeko modu ezberdin horiek pixka bat aztertu eta horiek lenguai fisikora edo dantzara transkribatu, pixka bat esateko ere bai dantza dela lenguaia bat oso argi uzten diguna denbora
orain bizitzen dela.